Baina ni euskeraz ari naiz eta mesedez duk ere euskeraz egidazu eta orduan bere erantzuna izan zen yo te estoy hablando en una de las dos lenguas oficiales y tengo derecho a hablar en cualquiera de las lenguas oficiales. Eta orduan nik esan nio, bueno, eskubidea nik daukat, zuk ez daukazu eskubiderik. Administrazioa eskubideen bermatzaile izan behar du, baina eskubidea herritarro daukagu. Orduan mesedez euskeraz egin. Orduan bere erantzuna argia izan zen, aparka el coche. Jartzen du, nik enien lautzi bereien lan egiten, arduradunak identifikatzen ari zirela bereien lan oztopatu nuela. Ez lehen esan dudan bezala, zorionez bideoan ikusten da hori ez dela zuzena. Arduradunak esaten baitu, bueno, ba, aukaztu eian, ere, bale, ja. Orduan, bueno, ba, iruditzen zaigu, bi aldiz zigortua izan dela jarduna, batetik eskubideak ez zirelako defendatu, eta gainera, gentzurren bidez, zigortuak izateko saiakeraren dutelako. Batera daude argiako lagunak eta ne eskatze dizue beraientzat ere txalo bat ematea eta eskerrak ematea eta animoak ematea jarraitzeko beraien lanarekin. Argia bezalako edabide kritiko eta ausart eta euskalduna eukiko ez bagenu ba, azteko gaur ez dinateke hemen egongo. Ba, ekerta erabura ba, justo neka eta beningurukoek ezagutuko zuten eta askoz gehiago ez, zen kasuan bezala. Baina, berai esker, ba, hau txu bat dakagu jazarria garenak, ez?